utzume bat betetzeko betidanik ikusi dugu, ez dakit nik ere aspaldi dantzan bilenean ikusten nuen, kanpoan, Italian, Belgikan asko, olako emanaldi asko egoten ziren, eta emaitza oso ona izaten zen. Egia da, zuk umeei egokitutako programa bat aurkeztu behar diezula. Ez dakit gauza zaila eta abstrakto bat eskainu behar pizka bat, beraiek ikusi dezaten ere dantza mundua erakargarria dela. Eta hori lortzen baduzu, bueno, fenomeno. Bizitza guztian egin izan balute bezala ageri zaizkigu abaltzizketako umeok. Aurpegiko, kopetako, gorputzeko espresioak eguna dantzan pasatzen dutela pentsatu arazten digute, baina ez da horrela. Asko eta askorentzat, hau baita dantzarekin duten lehen kontaktua. Bai behintzat, lehen kontaktu kontzientea. 4 ordutan zehar, Josu Mujika koreografoaren eskutan ipini dituzte euren buruak. Eta koreografoaren azalpen, esplikazio eta dantza mugimenduak adi-adi entzun, ikusi eta ikasi dituzte. 4 orduko lanaren ostean, euren koreografia, eszenografia zainduz, guraso eta beste ikasleen aurrean aurkeztu dute. Josu Mujika Elgoibarko dantzari eta koreografoak esperientzia izateaz gain badu umeekin lana egiteko almena. Umeak zur eta lur gelditzen dira haren azalpenekin. Josu Mujika txiki-txikitan hurbildu zen dantzaren alorrera eta maitemindu egin zen espresio modu honetaz. Nire karrera mundua da kasualitate bat izan da. 6 urtekin etorri zen Rusian egondako, ez dakit noizkundako, Eibarko andereño bat. Eta ikastolan eskaini zuen klaseak eta apuntatu nintzen 6 urte, beste bat esango dizu, eta bertan nirekin zegoen Arnaldo Otegi zegoen. Eta bera Elgoibarkoa da, eta ikastolan genbiltzan batzuk apuntatu ginean, 6 bat mutil eta neska batzuk, eta niretzat mundu bat deskubritu nuen, argiak, emanaldia, hau eta oso gauza ederra zen. Gero, adinaren poderioz besteak usten, bakarrik ez jarraitzearen ez dakit. Eta gero, atzera berriro deskubritu nuen, Bartzelona juna aurretik antzerkiko ikastaro batean dantza eta egon zen, eta horren bidez gauzako lotzen jun ziren, eta azkenean dantzara dedikatu nintzen. Bartzelonan ekin zion ikasketak egiteari eta Belgikara egin zuen, Maurice Bejarten Mudra eskolan sartzeko aukera izan baitzuen. Hortik aurrera Belgikako hainbat dantza konpainiatan lan egiteko aukera izan zuen, eta 15 urtetan zehar Euskal Herritik kanpo egin du ibilbidea. Ona itzulita aktore lanetan, dantza koreografiak egiten eta dantza irakasle modura ere badabil Josu Mujika. Orain, eta hemen ikusten dugun moduan, dantzaz konpainiaren sentsibilizazio programaren baitan, ikastetxeetan egiten diharduten kanpainan ari da buru belarri. Niri dantzia gauza asko eman dizkia. Oso gogorra da, baina gauza asko erakutsi dizkia eta eman dizkia. Eta pentsatzen dut, nahiko nukena da, aleiketa jente gehien hori ere dastatzea eta gozatzea. Eta orduan batek esango baliake, nik dantzan hasi nintzen, egun batean etorri salako tipo bat eta eman zigun, eta deskubritu nuen dantza eta dantzan hasi nintzen. Niretzat erregala horik honena izango litzake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tokian! Izan ere, dantzaren funtsezko patroietatik abiatuta, alegia gorputzaren ezaguera, espazioaren erabilera eta musikaren eta erritmoaren kontzientziatik, dantza errazak egituratzen dituzte lehen hezkuntzako ikasleekin. Dantzaz konpainiak sentsibilizazio kanpaina honekin gazteei dantza ezagutaraztea du helburu. Programa honekin lortzea nahi duguna da pixka bat umeei gerturatzea eta erakustea zer den dantza eta dantza mundua. Beraiek umeak beti dantzatzen dute, musika dagoenean, plazan, erromeria batean, mugitzen dira berehala etortzen zaioelako. Baina nahi duguna da, pixka bat, beraiek ere sartzea prozeso sortzaile eta koreografiko baten barruan, gorputzaren aukerak erakutsi, horrekin jokatu, jolastu, eta zerbait azkenean emaitza bat lortzea. Eta hori lortzen da, 4 orduren buruan, gero ikusiko dugun bezala, eta hori dana, eta orduan musika, espazioa, denbora, gorputza sentitzea beste modu batean.
kontra esan badago, alde batetik dugu dantza folklorikoa euskal dantza, eta bertan herri guztietan dago, bai mutilen taldea eta bai nesken taldea. Eta ordea, dantza akademikoa edo, teknika lantzeko momentuan, neskak bakarrik apuntatzen dira, eta gero ez dakit beste herrialde batzuetan dagoen presentzia, gizarte presentzia. Hemen pizka bat geratu da edo dago oraindik lantzeko eta asko dago egiteko. Eta gu hortan ari gara saiatzen. Duela 4 urte hasi zuen eskoletako proiektua dantzaz konpainiak eta urtetik urtera geroz eta hartzaile gehiago ditu. Musika, gorputz heziketa eta eskoletan ematen diren gainontzeko gaiez aparte, dantzak umearen garapenean duen indarraren geroz eta kontzientzia handiagoa dagoela dirudi beraz. Eta dantzan, umeek ipintzen duten gogoa, emozioa, aurpegia eta emaitza ikusita, merezi duen ekimena dela argi gelditzen delako. Ni pozik nago ikuste dudat egindako lana, emaitza ona ematen duela eta gero ikastola gehiago apuntatzen dira. Niretzat, dantza ez da erakutsi behar den modua da, aurkeztu behar dugun modua izan behar da oso erakargarria eta polita eta jolasen bidez. Eta esango dut, ni gainera eskola batera altzen naiz eta ikusten badut jarrera eskorra ikasle batzuen partez, nik ez dut inor behartzen, ikusten dut. Parte hartzekotan norberak ikusi behar du gogoa. Eta gogoa ikusten danean, gero ikusiko duzuen emaitzakin ere lortzen dira olako gauzak. Eta egindako lana 4 orduren bueltan egindako lana da. Bereiek ez badira sartzen, nik ezin dut hori lortu. Umea beti da umea, eta oso razio oso garbiak ematen ditu, eta horregatik nik ere aurkeztu genuenean lehenengo hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, eta lehen hezkuntzan oraindik umea dago fresko, ez dakit, ez dauka aurre punturik, aurre ikusirik dantzari buruz, eta holako orduan ikusten duen hartzen du dagoen bezala. Bigarren mailan zailagoa, bigarren hezkuntzan zailagoa izango litzake olako gauza bat lortzea. Uste dut, ez dakit, probatzeko izango litzake. Behin batean, basoan ninduela, euria hasi zen. Eta etxezar bat ikusi nuen da, atarte bila junitzen ara, eta sartuta, dana euria botalean zegoen, tximista, eta etxeak ez zuen argirik. Ez zegoen ezer, baina gela batean, zabaldu, eta hola ikusi nuen. Panpinez betetako gela handi bat.
Ikusi dozue, hau da gertatu izan zana. Panpinak bizirik eta dantzan egin zuten. Ta gero kontatu zidaten, urtean behin horrela gertatzen dala. Panpina hauek urte bete barru berriro esnatuko dira eta dantzan egingo dute.